Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu, Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur Xerezaderen Artxiboan, Gozoki. Egilea, Scott Fitzgerald. Euskarazko itzulpena, Inigo Roque. Gaurko irakurle gonbidatua, Inigo Roque. Scott Fitzgerald, 1886ko irailaren 24a, 1940ko abenduaren 21a. Nor izan zen Scott Fitzgerald, ez da erraz erantzuten galderari, Xerezade. Kritikariak diotenez gerrarteko garai alaien gainbera ondoen erakutsi zuen idazlea izan zen. Alase diote bederen pinguinakoek, haren lan hauten kutxan. Baina ezer gutxi diosku horrek sortzaileaz. Scott Fitzgerald gizon tormentatua izan zen, ororen buruan. Princetonen porrote egin zuen. Eleberrigintzan ere, huts, ustez. Zineman ere ez zuen suerte hoberik izan, eta alkolak ez zion jabaldu porrotok eragindako mina. Gaur irakurriko dugun kontakizuna, polit hori, Metropolitan aldizkariak karrikaratu zuen 1922an, Tales of the Jazz Age bilduman agertu aurretik. Sasoi hartan, ondoen pagatutako kontakizun idazlea zen Fitzgerald, eta hori, lehen ikusian abantaila handia izan behar bazuen ere, haren arazorik handienetako bat izan zen. Aldizkari agerkarien dirualdeak hain gogoko zuen bizimodu nasaiari eusten lagundu zion baiki. Hala ere bizimodu horrengatibo izan zen, eta ordainpeko kontagintzan jardun beharrak eleberrigintzatik aldenarazi zuen. Zinak eta minak ikusi zituen bi jardunak bateratzeko. Haren ustean garbi bereiziak baitziren kontakizun laburtxoak eta haren geniotasunaren betea agertu behar zuten eleberriak. Ahatik, bilanak ez du lotuta zeuden. Ipuin askotan eleberrietan geroseago landuko ziren ideiak baitzeuden. Gozoki honetan, haren historia askotan bezala, hondamendi txiki bat ageri da. Patuaren aurrean jaiki nahi ezin bat, Matthew J. Broccoli irakasleak dioenez. Gertalekoa Georgia hegoaldeko hiri txiki bat da, Deep South horretan. Haren Andre Zeldaren jaioterria Montgomery, Alabama, sumatzen omen da hegoaldeko historia hoien guzien atzealdean, eta behar bada baita Scottek umetan aitari entzundako konfederazioko eroien balentrien durundia ere. Hala ere, Xerezade maitea, hegoalde hori urrun dago, bai Bilbotik, bai Bagdadetik. Guk mendebaldarrok, imagina dezakegu eguneroko bizimodu presatutik lipar batez libratzen den gizaki menderatu bat. Gozoki alfer gorotz galanta zen arren. Zuek eguzki aldean, entzun ipuinas ere eta maieran esango diazu zer ekarri izungo gora gozokik. Orain goxo-goxo plantatu kusina hauen artean, lehenbizi Scottek berak aurkeztuko diguta bere lana. Gozoki. Hegoaldeko istorio bat da hau. Lily of Tarleton hiri txikia du gertaleku Georgian. Nahitasun handia diot Tarletoni. Baina etxakin nola, hari buruz zerbait idazten dudanean, gutuna jasotzen ditut hegoalde osotik. Niri demanda inez hau edo bestea delata. Gozoki hau, The Metropolitan aldizkarian karrikaratu zenean, elemenia bat gaitzespen ohar iritzi zitzaizkian. Egoera bitxi samar batean idatzi nuen, nire lehen eleberria argitaratu berrikitan, eta gainera lehen aldiz laguntzaile bat izan nuen kontakizun baterako.
Izan ere, dado jokoari buruzko pasartearekin ezin buruturik nenbilela, emaztearen gana jo nuen, zeren hark hegoaldekoa den aldetik, aditua izan behar baitzuen eskualdeko denbora pasa horren teknikan eta terminologian. Jim Powell gozoki bat zen. Nahi nuke hura pertsonaia erakargarria izatea, baina gisa berean, uste dut bidegabea litzatekeela zuri ziria sartzea. Ura gozoki bat zen 189 eta 3 laurdenean, egoskorra, eta nagiki hasia gozokien sasoi osoan, alegia sasoi guztietan, gozokien lurraldean, Mason-Dixon lerrotik asko hegoalderago. Memphisko gizon bati gozoki esanez gero, segurutik urkabilur luze bat aterako du praken aurreko sakelatik, eta eseki egingo zaitu hurbileko telegrafo zutoin batetik. New Orleansko gizon bati gozoki esanez gero ordea, segurutik irribarre egin eta galdetuko dizu ea nork eraman behar duen zure neskalaguna Mardi Grasko dantzaldira. Lehenengo oinoarra. Mardi Gras, New Orleansko inauteri jaia. Oinoarraren bukaera. Kontakizun honetako protagonistaren sorlekuko gozoki zoroa bi hirion artean zegoen, 40.000 biztanleko hiri txiki batean. Hiria 40.000 urtez losorroan egona zen Georgia hegoaldean, naiz lantzean behin asaldatzen zen eta zerbait marmarikatzen zuen gerra batez, zeina noizbait edo nonbait gertatua baitzen eta beste donork aspaldi-aspaldian ahaztua baitzeukan. Jim gozoki bat zen, berriro idazten dut, oso doinu atsegina duelako, ia maitagarri ipuinen hasierena bezalakoa. Jim ederra balitz bezala. Ez izenak nolabait, haren erretratu bat itxuratzen du. Aurpegi biribil eta gustagarria, eta era guztietako ostu eta landareak haren kapelatik ateratzen. Jim baina lusanga eta mehea zen, eta gerritik okertua zebilen bilarma haietan makurtzeagatik. Iparralde bazterkeriarik gabekoan, kale kantoiko alferrontzi esango zioten. Konfederazio menderagaitzean ordea, gozoki da erabiltzen den esapidea, bizitza osoan lehen pertsonan alferra izan jokatzen eman duen pertsonari deitzeko. Alferra naiz, alferra izan naiz, alferra izango naiz. Jim etxe zuri batean jaio zen bazter berde batean. Aurrealdean, eguraldiak maiztutako lauzutabe zituen etxeak, eta atzealdean zursare ugari, zeineko ondo gurutzatu xarmangarri bat eskaintzen baitzioten landa eguzki begi loretsuari. Hasieran etxe zuriko biztanleak ondoko lursailaren jabe izanak ziren, eta haren ondokoarenak, eta haren ondokoarenak, eta haren ondokoarenak. Baina hain aspaldiko kontuak ziren, non Jimen aitak ere ia ez baitzuen gogoan. Aitak hain denbora gutxi emana zuen horretaz gogoetan, non borrokaldi batean tiro batez hiltzen ari zela ere, ez baitzion alakorik aipatu Jim txikiari, 5 urteko aurra izulaborriak harturik zegoela. Etxe zuria ostatu bihurtu zen, eta meikoneko Andre espainestu batek hartu zuen haren gobernua. Jimek izeba meimi esaten zionari, eta buru eta bihotz gorroto zion. 15 urte bete zituenean, 2. hezkuntzako eskolara joan zen. Ilesapa beltz bat zuen, eta nesken beldur zen. Etxeari hastio zion. Han, 4 emakume eta gure bat etengabe berriketan aritzen ziren udatik udara, zer lursail izango zituen hasieran Powelltarren etxaguntzak, eta zer lore mota aterako ziren urrena. Hiriko neskatoen gurasoek, Jimen ama zoroiturik, beraren antza hartzen zioten begi eta hile ilunengatik, eta gonbidatzen zuten festetara, baina festetan lotsatu egiten zen, eta nahiago izaten zuen Tailiren garajean jesarrita egon ardatz lokabe batean, egonean edo haua etengabe arakatzen galtzu luze batekin. Sakelarako dirua lortzeko lan xelebreak hartzen zituen, eta horregatik utzi zion festetara joateari. Izan ere, 3. festan, Marjorie Haight txikiak zurrumurrua zabaldu zuen, denek entzuteko moduan, erosketak etxeetara zeramatzan mutila zela. Hartara, Jimek, 2 urratsekoa edo polka dantzatu beharrean, ikasi zuen edozein zenbaki ateratzen daduekin, eta azken 50 urteetan inguruan izaniko jokaldiei buruzko kontu gatzospinduak entzun zituen. 19 urte bete zituen. Gerra piztu zen eta armadan sartu zen marinel. Urtebete eman zuen letoia garbitzen Charlestoneko itsasarmadaren basean. Gero, aldatzearren, iparraldera jo zuen eta urtebete eman zuen letoia garbitzen Brooklyneko itsasarmadaren basean. Gerra amaitu zenean etxera itzuli zen. 21 urte zituen eta prakak laburregi eta estuegi geratzen zitzaizkion.
Haren botinak luze eta puntadunak ziren. Haren gorbatak gorriminezko eta arrosasko anabasa larrigarri bat zen, harrigarriro bildua, eta haren gainean baziren bi begi urdin margulduak, eguzkitan luzaro egondako oialdotore xatartu bat bezala. Apirileko ilunabar batez, gris ahul bat edatu zelarik kotoi zoroetan barrena eta irisar goritsuaren gainetik, haren irudi lausoa ageri zen esola batean bermatua, txistuka eta ilargiaren ertzarizo Jackson Streeteko argien gainetik. Arazo bat zerabilen buruan zetatzu. Ordu bete emana zuen horretan. Gozoki gonbidatuta zegoen festa batera. Behiala, mutil guztiek neska guztiei igun zieten denboran, Clark Darrow eta Jim ondo esertzen ziren eskolan. Hala ere, Jimen jendetasuna garajeko eguratxo liotsuan desegin bitartean, Clark aldika maitemendu eta desmaitemendu zen. Unibertsitatera joan zen, edateari eman eta utzi zion, eta labur esan da, hiriko bizizale handienetako bat bihurtu zen. Hala ere, Clarkek eta Jimek adiskide jarraitu zuten, eta adiskidetasun hura, aldian bengoa izan arren sendoa zen. Arratsalde hartan, Clarkek forza harraren abiadura behititu zuen Jimen parean, zeina espaloian baitzegoen, zeru oskarbiaren azpian, ura festa batera gonbidatzeko aisialdi klubean. Hala jokatzera bultzatu zuen bulkada, Jim gonbita onartzera bultzatu zuena bezain arraroa izan zen. Azken hori asperdura berezko bat zen, abentura zen ia izuti bat. Eta orain Jim gogoetan ari zen erabaki hartaz. Kantuan hasi zen, oin luzeekin espaloiko arrizko bloke beltz bat jos, harik eta estarritiko doinuari lagunduz gora eta bera hasi zen arte. Etzetik irribarre batera, gozokien irian, jein bizi da gozokien erregina, godaletak maite eta gozo hartzen dituan ez diote okerrik egiten ez. Lehertu beharrez hasi zen espaloia astintzen galapa eten alako batean. Arraioa! Murmurikatu zuen ozen samar. Tenak izango diraan. Lagun arte zaharra, etxe zuria aspaldi erosia zuena, eta ofizialaren erretratu grisa samauaren gainean, Jimena izan beharko zuena. Lagun arte hura baina, elkarrekin hasia zen inguru itxi hartan. Nesken soinekoak azbete lusatu ala, itzulbiderik gabe, mutilen prakak orkatiletaraino bapatean eroriak ziren bezala. Eta ez izenen eta goiztiko maitasunien gizarte horrentzat, Jim arrotza zen, bigarren mailako zuri pobre bat. Gizon gehienek diosala egingo zioten errukiz. Kapela sagurtuko zituen hiruzpalauneska, horixe izango zen dena. Iluna barra loditu azelarik, ilargiari oial urdin bat eskaintzeko, hiri bero eta sapa atseginezkoa zeharkatu zuen Jackson Streeteraino. Dendak isten ari ziren, eta azken dendariak etxera bidean ziren saldiko maldiko geldo baten ametsesko jirabirak eramango balitu bezala. Kaleko feria bat edatzen zen etxola mila kolorezko kalezulo batean behera, eta halako musika nahazte bat eranzten zion gauari. Ekialdeko dantza bat kaliope batean, turuta malenkoniatsu bat zirku ikuskizun baten aurrean, eskuzko organo baten back home intene ziren bertsio bizi bat. Gozoki denda batean gelditu zen, eta alkandora lepo bat erosi zuen. Gero, astiro abiatu zen Souda Samserantz. Han, udako arratsaldetako ohiko hiruzpalau autoak zeuden, eta ume beltz batzuk ara ona zebiltzan izoskiak eta limoiora saltzen. Kaixo, Jim? Sorbaldaren atzetik heldu zitzaion ahotsa. Joe Ewing zen, auto batean eserita zegoen Marilyn Wadeekin. Nancy Lamar eta gizon arrotz bat zeuden atzeko jesarlekuan.
Gosokik kapelarekin agurtu zituen azkar. Aupa ben, Gero, etenia suma ezin baten ondoren, zer modu zuek? haien paretik igaro eta garajera jo zuen patxadan, haren gainean logela baitzuen. Zer modu zuek ura Nancy Lamarrentzat izan zen, harekin 15 urtean hitzgabe egon ostean esana. Nancyren ahoa oroitzapenezko musu bat bezalakoa zen. Begi ilunak zituen, eta haren ile urdin beltza amarengandik zetorkion, Budapesten jaioa ura. Jim askotan igaroa zenaren ondotik kalean, neskamutilak bezala jantzita zebilela eskuak sakelan, eta bazekien bere lagun min Sally Carroll Hopperrekin batera, makina bat bihotz hautziak zituela Atlantatik New Orleanseraino. Lipar batez Jimek dantzan jakin nahiko zuen. Gero, irribarrez, bere atera iristearekin batera abesten hasi zen apeka. Haren gozoki birak bihurrituko dizu harima, haren begiak handi eta guztiz marroi dira, gozokien erreginen erregina da bira, ginenea gozokien iriko erregina. 9:30 Jim eta Clark elkartu ziren Souda Samsen aurrean, eta aisialdi klubera abiatu ziren Clarken forrean. Jim! Galdetu zion Clarkek bestela bezala, jatzmin usaineko gauean barneratzen ari zirela. Nola ateratzen duk bizimodua? Gozokik gogo eta egin zuen galderaz patxadan. Ara, Esan zuen azkenean. logela bat dia Tyliren garajearen gainean, apur bat laguntzen zioat autoekin eguerdian eta doain ikusten ziak. Batzuetan haren taksietako bat gidatzen diat, sos apur batzu giratzeko. Aspertu egiten aukordea, beti horretan jardun ezkero. Besterik ez? Bai, lan handia duenean, egunez ere laguntzen zioat, larun batetan batipat, eta gero bazago gutxitan aipatzen duan beste dirubide bat, behar bada ez du jakingo, dadoetako txapelduna naukirian. Kikara batekin botarazten zizkiatek, ze behin dado pareari neurria harturik niretzat aritzen baitira perritan. Clarkek barrena barmen bat egin zuen. Nik berri sekula ez diat jakin nola bota dadotxoak, nahi duan egin dezaten. Egun batez, Nancy Lamarrekin aritu behar duk, diru guziak entzeko ari. Mutilekin aritzen du jokuan, eta itatxok eman diezaioken baino gehiago galtzen dikark. Lenguan jakin urrezko erazun bat saldu behar izan zula joan den hilean, zor bat kitatzeko. Gozoki zoraio zegoen. Elm Streeteko etxea oraindik hiri alda. Jimek eseskoa egin zuen buruarekin. Saldu genian, nahiko presiona lortu genian gainera, kontuan izanik jadanik ez dagoela hiriaren aldeo on batean. Abokatuak esan zidan dirua askatasun bonoetan jartzeko. Meimi izebak burua galdu zian ordea eta diru guztia joaten dukura landetxe handiak sendategian eukitzeko. Asko duk pa. Badiat osaba zahar bat, estatutik kanpo bizi dena eta ara joan hainik nozbait, gaizki bilezkero. Etxalde politadik, baina nahikoa beltzik ez inguruan lan egiteko, eskatu zia gara joateko laguntzera baina ez diat uste askorik aterako nukenik horretatik. 1000 abru. Lehertu zen bapatean. Clark, asko estimatzen diat nik kanpora aterana izatea, baina nahiago nikek hementxe bertan autoa geldituko bau eta irira oinez itzultzen utziko bait. Arranopola! Clarkek horroka. Apur bat atera behar duk. Ez duk zertan dantzatu, aterai egurazteko. Egon. Deia dar egin zuen Jimek urduri. Enaugora eramango neska batengana tanian bakarrik utziko arekin dantzaiteko? Clarkek barre egin zuen. Aizak, Jarraitu zuen Jimek bere honetik aterata. hitzematen espadidak ez duala olakorik ingo, oraintxe bertan aterako naukautotik eta neura hanka sendo hauek eramango naitek atzera Jackson Streetera. Eztabaidan jardun ondoren, erabaki zuten Jimek emakumezkoen beldurrik gabe besaulki apartatu batetik ikusiko zuela festa, bazterretik, eta Clark arekin elkartuko zela dantzan ari ezen bakoitzean. Beraz, 10:00 gozokian zegoen, hankak gurutzaturik eta besoak antxumaturik, dantzariei bestela bezala, gizalegez eta interesik gabe so egiteko aleginetan. Ura ordea, zinez erdibiturik zegoen.
Alde batetik, autokontzientzia ikaragarria zuen, eta bestetik, jakin min handia haren inguruan gertatzen ari zenaren aldera. Neskak ikusi zituen banan-banan ateratzen apaingelatik, handiturik eta lumaz orniturik txoridistiratsuak nola. Beren sorbalda lurrinduetatik beren begirale zaindariei irribarre egiten zietela, ingurura azkar begiratuz gelaz jabetzeko eta aldi berean haien sarrerak piztutako erreakzioei erreparatzeko. Eta gero, txoriak bezala berriro pausatzen ziren eta abi hartzen zuten zain zeuskaten mutilen beso sendoetan. Sally Carol Hopperrek, ilehoria eta beginagia, jantzia zuen bere arrosarik gogokoena eta nirnirka ari zen arrosa esnatu berri bat bezala. Marjorie Haight, Marilyn Wade, Harriet Carey, Jackson Streeten behera denbora pasan ikusiak zituen neska guztiak, orain hileak kiskurturik, lakaturik eta sabaiko argiek sotilki tindaturik zituztela, portzelan asko irudi bitxiak ziren, arrosak, urdinak, gorriak eta urrezkoak, dendatik atera berriak eta oraindik erabat lehortu gabeak. Ordu erdi egina zuen Jimek jesarrita, Clarken kiku alaiek postu gabe, zeinetan. Aupa mutila, zer mouz dena? Esateaz batera, belaunean txapaka egiten baitzion. Tarte horretan dozena bat gizonezko hitz eginda zeudenarekin, edoaren ondoan geratuak ziren, baina bazekien guztiak harrituta zeudela uraan ikusita, eta susmoa zuen bat edo beste minduta zeudela berarekin. 10:00 ordea, bere lotsa guztiak utzi zituen, eta interes larrigarri bat jabetu zen hartaz. Nancy Lamarraterea zen apaingelatik. Organtza horitan jantzita zegoen. Soinekoak 100 ertz jostagarri zituen, parpailasko 3 hilara eta singola handi bat atzean. Fosforeszentzia beltzori bat serionari inguruan. Gozokiren begiak zabal-zabal ireki ziren, eta karkasa bat etorri zitzaion estarrian gora. Neska ate ondoan geratu zen, haren bikotekidea lasterka agertu zen artean. Jimek ezagutu zuen gizona. Eguerdian Nancyrekin Joe Ewingen autoan ikusia zuen arrotza zen. Neskak, besoak hasta eginek, zerbait marmarikatu eta barre egin zuen. Gizonak ere barre egin zuen, eta Jimek igarri zuen min mota berri xelebre baten ausikia. Izpi batzuk igaro ziren bikotekideen artetik, Jim berriki epeldua zuen eguzkiaren edertasunezko errainuak. Gerizpeko belar txar bat sentitu zen orduan gozoki. Minutu bat geroago, Clark hurbildu zitzaion begiak distiratsu eta posarren. Aupa mutila! Oihu egin zion originaltasunik gabe. Zer mouz dena? Jimek harrapostu zion dena zegoela espero zitekeen bezain ondo. Etorra nirekin. Agindu zion Clarkek. Bazaukat zerbait arratzaldea aldatuko duna. Jimek jarraitu zion nekez solairuan barrena eta eskaileretan gora despentsaraino, non Clarkek erakutsi baitzion flasko bete likido horiska. Arto likore zaharrona. Soda azpil batekin iritsi zen. Halako edabe bizia, arto likore zaharrona, mozorrotu beharra zegoen zeltzurarekin. Aizaki! Bota zion Clarkek banpez. Bai etzederragon Nancy Lamar. Jimek buruarekin baietz egin zuen. Benetan ederra. Bat etorri zen. Doktore jantzita zaok, primerako gau baterako. Jarraitu zuen Clarkek. Erreparatu aldiokarekin den morriari. Kankailuari? Praka zurikoari? Bai, areseri. Hogen merrituk, sabanakoa. Merrit horrek merrit bizarra egiteko labanak eiteitik. Morroia guztiz gustatuta zaok neskarekin. Haren atzetik eizan ibilidu urte osoan. Zoratuta zaok neska. Jarraitu zuen Clarkek. Baina gogoko diat, jente guztiak bezala. Erokerian nabarmenak egin oiditik ordea. Honik ateratzen du guztietatik ala ere. Baina tatxas beterik zaukak ospea, hau eta bestia iteatik. Nahi alduk? Jimek pasatu zion edontzia. Ona zaok hartolikorea. Txarra ez. Zoranga hautsaduk neska. Nola darabiltzan dadoa jainko laztana. Trago luzeak urrupe ateitik. Trago bat agindu ziot geroko. Maite minduta aldago merrit horrekin. Zera jakingo diat. Bazirudik hemengo inguruko neska guztiak eskonduta aldein behar dutela nora edoara. Beste trago bat zerbitzatu zion bere buruari, eta gero tapoia jarri zion kontuz botilari. Jim,
Dantzaitera joan behar diat, eskartuko niaken likorea gordeko bau aldian. Ez duan ez dantzarikin behar, inok egartzen badu edaria badaukala, etorriko duk eskatzera. Konturatu orduko bat tere gabe geratuko nauk eta beste batek edarki pasako dik nire kontura. Hartara, Nancy Lamar eskontzekoa zen. Laster prakasuriko tipo batena izango zen iriko neska katxarro hura, zergatik eta haren aitak auzokoak baino labana hobea zuelako. Eskaileretan behera zioazela, deprimigarria iruditu zitzaion ideia Jimmy, sentipen harrigarria izan arren. Lehen aldiz bere bizitzan izan zuen desira lauso eta erromantiko bat. Neskaren erretratua gorpuzten hasi zen haren gogoan. Nancy mutil plantan eta Graziaz kalean barrena. Laranja bat hartzen fruitu saltzaile dotore bati zerga gisa. Edabede bekatu bat kargatzen bere kontu mitikoan, Soda Sam zen. Bizizaleen aldra bat biltzen eta gero askatzen euforia betean, edanerako eta kanturako arratsalde baterako. Gozoki portzera irten zen inorrez zegoen bazter batera, ilunpean, belartzako ilargiaren eta dantzatokiko atea palki argistatuaren artean. Aulki bat aurkitu zuenan, zigarreta bat piztu eta axolagabezi asko eldarnio batean murgildu zen, bere ohiko aldartean. Oraingo eldarnioa, atik, sentsuala zen, gauak eta hauts lurrin beroak hartaraturik. Hautsoi, soinekoen eskoten azpian kukuturik, mila esentzia oparo zerien, egan ateratzen zirenak ate irekitik. Musika bera, tromboio zen batek lausotua, epel eta ilun bihurtu zen, harmonia mengel bat oinetako zapaten kirrinkarako. Halako batean, atea zeharkatzen zuen argi horizko karratua belztu zuen irudi ilun batek. Neska bat atera berria zen apaingelatik, eta zutik zegoen portzean 10 oinarago. Ahapekako kaka bat entzun zuen Jimek. Neskak buelta hartu zuen, eta ikusi egin zuen mutila. Nancy Lamar zen. Jim jaiki zen. Zer moduz? Kaixo, isildu, zalantza egin, eta gero hurbildu zen. Jim Powell aizta. Jimek keinu xume bat egin zion, zer utxalkeria esan pentsatu bitartean. Hasi zen segituen, zera baldakik ezer txikleaz. Zer? Txiklea saukat oinetakoetan. Zerriren batek botadik txiklea lurrera eta ara, nik zapaldu. Jim lotxagorritu egin zen, baldarki. Baldakik nola kendu, galdetu zion azerre. Ganibet batekin alegindu nauk. Alegindu nauk apaingelako zer madarikatu guztiekin. Saboiurarekin alegindu nauk. Lurrinarekin ere bai, eta saotu egin diat lurrinontziak gomak endu nahian. Jimek buruan erabili zuen galdera nahasi antzean. Zergatik ez... gasolinarekin behar bada? Itzokaren ahotik atera bezain laster. Neskak eskutik heldu eta beheko terrazaran zeraman zuen antxintxika. Eta handik, lorategian barrena, auto batzuetara. Zeinak ilargipean aparkaturik baitzeuden golf zelaiko lehen zuluaren ondoan. Ateraza gasolina, agindu zion arnaz estuka. Zer? Txiklerako bada? Kendu egin beharra zaukat. Ezin diat bestela dantza egin? Jim, esaneko, autoen aldera giratu eta haiek aztertzen hasi zen, disolbatzaile desiratua lortzeko. Zilindro bat eskatu balio ere, aleginak eta 7 egingo zituen halako bat eskuratzeko. Hementxe. Esan zuen une batez bila ibilondoan. Hau erreza don, baldaukan zapirik. Goian zagok bustirik, saboiurerako erabili diat. Jimek Patrikak miatu zituen arretaz. Ezin liteke, ez daukat bat ere. Kaka! Tira, gasolina atera zezakeago eta lurrera isuri. Tutuari eragin eta likidoa isurtzen hasi zen. Gehiago! Biziago eragin zion. Isuria holde bihurtu zen eta putzu oliotsu bat eratu zen, dirdirbetean distiratzen zuena eta islatzen dozena bat ilargi dardarati bere ikarasko altzoan. Asperen egin zuen neurritxo. Ustak dena ateratzen. Egin beharreko bakarra duk potxingoan sartzea. Etxirik, osorik eragin zion tutuari, eta putzua bapatean zabaldu egin zen, erreka eta jario xumetan norantzko guztietan. Horrela ederkizagok, hau zen hainean.
Gona altzatuz putzua zapaldu zuen airoski. Honek kenduko dit txiklea, seguru, marmarikatu zuen. Jimek irribarre egin zuen. Beste 11 auto ere bazauden. Gasolinatik atera zen emaro eta zapatak igurtzen hasi zen, albo eta sola, automobilaren eskailera mailan. Gozokik ezin izan zion gehiago utzi. Barrez lehertu zen, eta laster neska ere bai. Clark Darrowekin nago, ez da? Galdetu zion neskak, lorategira atzera zioa zela. Bai. Baldakek non dagoen ura orain? Dantzan uste diat? Madarikatua? Trago luze bat agindu zidak. Tira. Esan zuen Jimek. Ez kezkatu, hementxe zaukat botila sakelan. Neskak irribarre egin zion boskariotan. Hala ere soda apur bat beharko dun. Erantzi zuen. Ez nik, aski diat botila. Benetan? Barre santzoka hasi zen neska. Proba egin dezagun, gizon batek edan dezaken edo zer edan zezakeat nik. Ezer gaitezen. Mahai bateko bazter batean jesarri zen ura, eta mutila errenditu zen neskaren ondoko simitzezko aulki batzuetan. Tapoiak kendu eta flaskoa Espainetara eraman zuen Nantzik, eta urrupa luze bat jo zion. Mutilak liluraturik so egiten zion. Gustatzen? Buruarekin ezetz egin zuen itolarrian. Ez, baina gustatzen zaidak nola sentiarazten dauen. Jende gehienari bezalan nik uste. Jimek baiezkoa egin zuen. Aitari askotxo gustatzen zitzaionan, harrapatuta zaukanan. Amerikar gizonek, esan zuen Nantzik serio. Ez zakitek edaten. Zer? Jimek durduzaturik. Izan ere, jarraitu zuen axolagabe, ez zakitek ia ezer behar bezala egiten. Tamutzen zaidan gauza bakarra duk Ingalaterran jaio ez izana. Ingalaterran? Bai, nire bizitzako damu bakarra duk hori. Gogoko aldun paraje hori ba. Bai, benetan. Ni neu ez nauk inoiz izanan, baina ingles asko ezagutu ditiat. Hemen zehar izan zirenean armadan. Oxfordeko eta Cambridgeko gizonak. Badakik. Hango Ziwani eta Georgiako unibertsitatea dituk horiek. Eta jakina, mordo bat ingeles eleberri irakurria diat. Jim interesaturik zegoen, xarmaturik. Lady Diana Mannersen entzuterik izan alduk inoiz, galdetu zion zintzo. Ez, Jimek ez zuenaren entzuterik. Ara, ura bezalakoa izan nahi nikek. Beltzaran aduk, badakik, ni bezala. Eta basatia, pekatua bezala. Neskak zaldi bat eramaten badu katedral edo elizaren baten eskaileretan gora, eleberrigile guztiek alaxe agertzen ditiztek beren eroiak. Jimek baiezkoa egin zuen burua zadeitzu. Bere ahaletatik kanpo zegoen ulertzea. Ekartzak botila, iradoki zuen Nantzik. Beste urrupa txiki bat hartuko diat. Tragoska batek ezin zio kalterik egin neskatila bati. Ara, segitu zuen berriro arnazestuka zurrutaren ondoan. Han, jendeak badeik estiloa. Hemen inortxok ere ez. Alegia, hemengo mutilek ezakitek ondo janzten eta gauza ikusgarriak egiten. Ez da ala? Aladun, alegia, ez du nala? Marmarikatu zuen Jimek. Eta nik, horiek guztiak nahi nitizkek egin. Ni nauk, irian benetan estiloa duen neska pakarra. Besoak luzaturik, arnaza sakon hartu zuen atseginez. Arratsalde politia. Bai horixe. Bat etorri zen Jim. Nainikek txalupa bat eduki, iradoki zuen ameslari. Nainikek, aintzira zilar batean barrena nabigatu tamesi zen esaterako. Xampaina eta kabiar mokadoak hartu. 8 bat laguneko eskifaia bat izan. Eta gizonezko batek jauzi egin dezan kareletik bera festa laitzeko. Eta ito dadin, gizon batek Lady Diana Mannersekin behin egin bezala. Ari atzegin emateko inaltzuen. Ez,
Ez zuan naita itoari atsegin emateko. Bakarrik jauzi egin behar zian kareletik behera, guztiei barrera egiteko. Pentsatzen dinat denak barrez lehertuko zirela ura ito zenean. Bai, barre apur bat egingo zitean, onartu zuen. Daianak bai behintzat. Gogorra duk. Hain zuzen, ni bezala. Gogorra? Harriak bezain. Berriro arnaz hartu zuen sakon eta erantzi. Emadak beste apur bat botila horretatik. Jimek zalantza egin zuen, baina neskak eskua erakutsi zion desafioka. Ez tratatu ni gero beste neskak bezala, gaztigatu zion. Ez duk egundo ikusi ni bezalako neskarik. Gogo eta egin zuen. Behar bada arrazoi izango duk, atik. Ire burua zaharrarena duk, gaztearen zorbaldak izanik ere. Jauzi egin eta ate aldera egin zuen. Gozoki ere jaiki zen. Agur, esan zion Nantzik gizalegez. Agur, mila esker gozoki. Gero neska barrura sartu zen, mutila arranpalo begi utzirik portzean. Amabiak aldera, Longainekoen segizio bat atera zen, lerro-lerro, Andraskoen apaingelatik. Longaineko bakoitzak mutil bizizale jakadun bat ondoan zeramala, dantzaldi bateko formazioa osatuko balute bezala. Atetik irteten ziren zorion barre logaleekin. Atetik irteten ziren ilunpera. Han, autoak atzerak eta oska ari ziren. Eta taldeak elkarri deika, iturriaren ondoan biltzen ziren. Jim bere baztertxoan eserita, jaiki zen Clark bilatzeko. 11 elkarrekin egonak ziren. Gero Clark dantzara itzuli zen. Hala, Jim adiskidearen xerka ari zela, bilala taberna izandako freskagarrien denda batera sartu zen. Leku hautsik zegoen. Beltz logale bat zegoen losorroan barraren bestaldean, eta bi mutil dadotan ari ziren nagiki mahaietako batean. Jimek alde egitekotan zela, Clark ikusi zuen sartzen. Clarkek ere ikusi zuen ura. Aupa, Jin! Bota zion. Ator gurekin ona, ta lagundu botila maitzen, nik uste ez dela askorik geratzen, baina aski izango duk erronda baterako. Nancy, Sabanako gizona, Marilyn Wade eta Joe Ewing barreka ari ziren, atean soraio bermaturik. Nancyk Jim ikusi zuen eta begiak einatu zion umoretsu. Mahai batera jo zuten eta haren inguruan gertatu ziren zerbitzariak soda noiz ekarri zain. Jimek deseroso samarrik so egin zuen Nancyren aldera. Neskak ondoko mahaiko bi mutilekin ziharduen 5 soseko dado joko batean. Ekar ditzakona! Iradoki zuen Clarkek. Jouk ingurura begiratu zuen. Ez diagu jendetzarik behar, klubeko arauen kontrakoa duk. Etzagokin hor kanpoan! Berretsi zuen Clarkek. Taylor jauna izan ezik, gora eta berazabilek zoroen pare. Argitu nahianean norka atera dion gasolina guztia autoari. Denak barreka hasi ziren. $1,000,000 baietz Nancyk zerbait euki zapatan berriro. Etzaok aparkatzerik ura inguruan egonezkero. Nancy, Taylor jauna irebila eridun. Nancy musugorri zegoen, jokoan beroturik. Ez diat ikusiaren kotxe txiki ziztrina 2 astean. Jimek isilune bat igarri zuen bapatean. Biratu zen, eta adin zehaztu gabeko gizon bat ikusi zuen atalasean. Clarken ahotsak zulatu zuen ahalkezko deserosotasun ura. Taylor jauna, etorriko altzara gurekin. Mila esker. Taylor jaunak aulki batean paratu zuen bere presentzia gogaikarria. Hala beharko du antza, zain egon behar dut gasolina apur bat ekarri arte, baten batek ederki pasatu du nire autoaren kontura. Begiak narroturik, azkar begiratu zien banan-banan. Jim gogoetan ari zen zer entzun gote zuen gizonak atalasetik. Ale egintzen ari zen gogoratzen zer esan zuten. Suerteko nago gaur,
aldarri egin zuen Nancyk. Horra, 30 marzoz. Eutzi! Tartean sartu zen Taylor papatean. Ara, Taylor jauna, ez nekien dadotan aritzen zinenik? Nancy posarren zegoen ikusirik gizonak ondoan eserita, beraren apustuari eutzi ziola bribrau. Begitan hartua zuten elkar, Nancy gizonaren hurbiltze saioak behin betiko zapustu zituen gau hartatik. Ederki txikiok, egizue amatxogatik. 7 xume bat behar diat. Nancy susurlaka ari zitzaion godaletari. Esku mugimendu zorrotz eta edergarri batekin astindurik dadoak mahaira jaurti zituen. Hori da! Banengoen bani, berriro irabazle. 5 jokaldi ustelek erakutsi zuten Taylor galtzaile txarra zela. Kontu pertsonal gisa hartua zuen Nancyk, eta arrakasta bakoitzaren ondoren, Jimek garaipenezko dardar bat igartzen zuen neskaren aurpegian zehar. Apustua bikoizten ari zen botaldi bakoitzaren ondoren. Halako suerte honak nekez iraun zezakeen luzaro. Patxada sartzea hobe. Ohartarazi zuen Jimek erabeki. Baina begira joko ni, erantzun zion neskak apeka. 8 behar zuen oraingoan, eta dei egin zion zenbakiari. Ada txikia, oraingoan hegoalderantzkoaz. Ada dekaturrekoak pirritan zeharkatu zuen mahaia. Nancy zuturik zegoen, erdizoraturik, baina suerte honak jarraitu zuen. Neskak dadoa astindu zuen atergabe. Taylor mahaia jotzen ari zen atzamarrarekin, eta deliberatua zen geratzera. Gero Nancy 10 bat ateratzen saiatu zen, baina txanda galdu zuen. Taylorrek irrika sartu zituen. Isilik jaurti zuen. Ikusmirazko isiltasunean, dadoak baino ez ziren entzuten mahaian pirritan bata bestearen atzetik. Orain Nancyren txanda zen berriro, baina suerte ona ez zuen engoitik alde. Atzera eta aurrera zebilen zoria. Taylorrek alde izan zuen behin eta berriro ere. Nancyk bere azken $5 galdu arte aritu ziren jokoan. Onartuko alduzu nire txeke bat, esan zuen azkar. $50, eta dena jokatuko dugu? Nabarixea zenaren ahotsaren urduria, eta haren eskua dardarka zegoen txekeari eusten. Clarkek eta Joe Ewinek begiratu zehaztu gabe baina larritu bat egin zioten elkarri. Taylorrek berriro jaurti zuen. Sakeraratu zuen horren bestez Nancyren txekea. Jokatuko aldugu beste bat, esan zuen neskak errime. Edozein bankok ordainduko dizu edonon, ez zalantzarik egin. Jimek orduan ulertu zuen. Neskari emana zion artolikore zaharrona. Neskak hartua zuen artolikore zaharrona. Ezen ausartu tartean sartzen. Halako adin eta mailako neska batek nekez izango zituen 2 banku kontu. Erlojuak ordubiak jo zituenean ordea, ezin izan zion gehiago eutsi bere buruari. Niri utziko aldidan, niri dadoak botatzen ire ordez. Proposatu zuen bere ahotspal nagi artega samarrarekin. Bapatean Nancyk, logaleta sorgorturik, kodaleta aparatu zion aurrean. Ederki mutiko. Lady Diana Mannersek dioen bezala, botaitzak gozoki. Amaitu zaidak suertea. Taylor jauna, Esan zuen Jimek azola gabe. jokatuko dugu horko txeke hoiengatik diruaren kontra. Ordu erdi geroago, Nanzykaren aldera egin eta txapaka egin zion bizkarrean. Suerte ona ostu didak. Neskak baiezkoan astintzen zuen burua. Halako batean, Jimek azken txekea irabazi zuen, eta besteekin batera jarririk, konfeti bihurtu eta lurretik barraiatu zituen. Baten bat hasi zen kantuka. Eta Nancy zutitu zen aulkiari atzerantz ostikoz jota.
Jaun Andreok, iragarri zuen. Andreok, ere bai, Marilyn. Munduari esan nahi diot Jim Powell jauna, hiriko gozoki ezaguna, salbuespen dela harako esaera hartarako. Jokoan zorioneko, maitasunean zoritxarreko. Zorionekoa da jokoan, eta hortaz nik maite dutura. Jaun Andreok, Nancy Lamarrek, neska eder beltzaranak, sarri Heralden gazteriako kiderik famaturen artean aipatuak, beste neska asko bezala ala aipatua izan baita. Iragarri nahi dizue, iragarri nahi, izan ere, jaun, aldaroka hasi zen bapatean. Clarkek heldu egin zion orekari eutzi ezaion. Nire agatza, neskak barre egin zuen. Norberak atzera, aurrera, berdin dio. Gozokiren alde edango dugu. Hor dago Jim Powell jauna gozokien erregea. Eta handik minutu batzuetara, Jim kapela eskuan Clarken zain zegoela, Nancy gasolina bila atera zenean ura zegoen portzeko txoko beraren ilunpean, neska Jimen atzetik agertu zen. Gozoki, esan zuen. Horralago gozoki. Nik uste, eta haren urduritasun apalak amets sarmangarri baten parte zirudien. Nik uste nire musurik gozoenetako bat merezi duala denagatik gozoki. Lipar batez neskaren besoek Jimen lepoa inguratu zuten, eta neskaren espainek arenak sakatu zituzten. Mundu honetarako basati utxan hau gozoki, baina mesede handia egin didak. Laster alde egin zuten portxean behera, kilkerrotxo zeneko landan barrena. Jimek merrit ikusi zuen aurreko atetik ateratzen eta zerre egiten Nancyri. Neska barrez ikusi zuen aldentzen, begizorrekin oinez mutilaren auto aldera. Marilynek eta Joke jarraitu zieten, jazz neska batei buruzko abestilo galetu bat kantatuz. Clark kanpora atera eta Jimekin elkartu zen eskaileretan. Ederran astean nik uste. Esan zuen arrausika. Merrit gozo zaok, Nancyrekin muturtuta zabilek. Sartaldean, golfzelaian barrena, tapiz gritsotil bat edatu zen gauaren oinaldean. Autoko taldea abesti bateko leloa kantatzen hasi zen, motorra berotu bitartean. Gabon denoi! Aldarri egin zuen Clarkek. Gabon, Clark! Gabon! Isilune baten ondoren, ahotsa multzu alai batek erantzi zuen. Gabon gozoki? Autoa abiatu zen kantuzko leherketa batean. Bide ondoko landetxe bateko oilar batek kukurruku bakarti bat aireratu zuen. Eta haien atzean, azken zerbitzari beltzak itzali zuen portzeko argia. Jim eta Clark dandarrez joan ziren forreraino, haien zapatek karraska egiten zutela gogaikarriro legarrezko orubean. Mutila! Asperen egin zuen Clarkek emaro. Nola iten duk dadoa kola botatzeko ba? Artean ilunegi zegoen, Jimen matrail argaletako gorritasunari igarzi ezaion edo esoiko lotxa baten ondorio zela hartu zedin. Tyliren garajearen gainean, logela hitxean durudi egiten zuten egun osoan beheko solairuko burrunbada eta saratotxek eta garbitzaile beltzen kantuek, kanpoan autoak maukarekin garbitzen ari zirelarik. Gelakarratu goibel bat zen, oheak eta mahai mailatu batek bakarrik urratua. Mahaian, dozena erdi bat liburu zeutzan.
Joe Millerren Slow Train Through Arkansas eta Lucille, edizio zahar bat, antzinako estiloko esku bateko arrez bete-betea. The Eyes of the World, Harold Bell Wrightena, eta Ingalaterrako Elisako otoitz liburu zahar bat, hegalean Alice Powell izena eta 1831ko data idatziak zituena. Sortaldea, artean grisa gozoki garajera sartu zenean, urdin bizi eta oparu bihurtu zen, bonbila bakartia pizteaz batera. Berriro itzali zuen argia, eta leio aldera joan zen. Sorbaldak pausatu zituen leioko koskan, eta goiz gero eta sakonagora zo egin zuen. Emozioak esnatzearekin batera, utzaltasun alako bat izan zenaren lehenbiziko sentipena, min sor bat, haren bizitzaren erabateko gristasunaren aurrean. Horma bat altxatu zen bapatean haren inguruan, ura barruan ertxirik, haren gela bilusiko horma zuria bezain zehaztu eta ukigarria. Eta horma ura hautemateaz batera, haienatu egin ziren haren bizialdiko erromantikotasun oro, nasaitasuna, improvisazio xaloa, biziaren eskuzabaltasun miragarria. Beste gozoki ura desagertua zen, Jackson Streeten barrena kantan agibata opeka erabiltzen zuena. Denda eta kaleko saltoki guztietan ezagun zena. Tiosales eta herri umorez asea, batzuetan triste egoten zena tristuraren joaldi utxagatik edo denboraren joanagatik. Izena bera irain bat zen, utxalkeria bat. Barru-barrutik, bazekien merritek destaina sartu behar zuela. Egun sentiko nan ziren musuak ez zuela ura jeloskor jarriko, neskari hastio izango ziola bakarrik, bere burua hala beheratzeagatik. Eta gozokik, bestetik, garajean ikasitako azpijoko baldar bat erabilia zuen. Neskaren garbitzaile morala izana zen. Zikinak gozokirentzat ziren. Grisa urdindu ala, Jimek gela argizbetea zeharkatu zuen oeraino, eta han bota zuen bere burua ertzei tinko-tinko eutxirik. Maite dut. Ozen aldarri egin zuen. Jainkoa. Hitzok esandakoan, haren baitatik zerbait ateratzera lehiatu zen, estarrian desegindako karkasa bat bezala. Eguratsa argitu eta distiratsu bihurtu zen egun sentiarekin, eta eguzkiak aurpegia jotzearekin batera, negarzo tinka hasi zen burkoan. Hiruretako eguzki galdatan, Jackson Streeteko izkinan, gozokik atzamarrak txalekoan, dei egin zion Clark Darrowi ura autoan kalean barrena minez eta nekez zebilela. Dei egin zion Clarkek forra parean harrigarriro geldituz. Jaiki barriala? Gozokik ezetz egin zuen buruarekin. Eninduan oheratu ere. Halako ezin egon bat banuenez, ostera luze bat egin diat inguruko landetatik. Oraintxe heldu nauk irira. Pentsatu diat ezin egon ezin gointzela, nire olatzu nauke guzoan. Pentsatu diat iritik aldeitea. Jarraitu zuen gozokik, bere gogoetetan murgildurik. Pentsatu diat landetxera joatea talantxoren bat onartzea osaba dani. Uste diat denbora gehiegi emandu dala alferkerian. Clark isilik geratu zen, eta gozokik jarraitu zuen. Pentsatu diat izeba 100.000 ondoan neure dirua erabili ahal izango dela landetxean eta arekin zerbait egin. Nire familia guztia handik goitik etorria duk, leku handia zagok. Clarkek jakin minez begiratu zion. Barregarria duk. Esan zuen. Halako zerbait sentitu diat nik ere. Gozokik zalantza egin zuen. Etzakiat, Hasi zen astiro. atzoko neskark esandako zerbait duk, Diana Manners izeneko Andre batez esan zuena, zer pentsa eman zidan horrek. Jaiki egin zen, eta modu bitxi batean zo egin zion Clarki. Familia bat izan nian behiala. Esan zuen oldarkor. Clarkek baiezkoa egin zuen buruarekin. Bazakiat. Haietako azkena nauk. Jarraitu zuen gozokik, ahotsa apur bat goratuz. Eta ez diat fitxik ere balio. Gozoki ezaten ziatek. Alegia makal eta txepel. Nireak norbait ziren garai hartan, inorret ziren hoiek burua goratzen ditek, kalean gurutzatzen hautenian. Clark berriro isildu zen. Erabakita zaukat, gaur bertan joango nauk. Eta hiri honetara itzultzen naizenean, jaun agurgarri bat izango nauk. Clarkek zapi bat atera eta bekokia xukatu zuen.
pentsatu, ez aizela izan gertatua hola hartu duen bakarra. Onartu zuen Goibel. Berehala maituko dituk neskak batera bestera hola ibiltze modu hori. Tamalez bai, hola beharko dik. Zer diok? Galdezka Jim harriturik. Bart gertatua zabaldu dela hirian? Zabaldu? Nola gorde ostera izilpean? Egunkarietan agertuko du gaur gauean. Lamar doktoreak nola edo ala gorde behardik bere izen ona. Jimek autoaren alboetan ipini zituen eskuak eta metala estutu zuen bere atzamar luzeekin. Nola? Taylorrek ikertu alditut txekeak. Oraingoan Clark izan zen harritu zena. Ez alduk entzun zer gertatu zen. Aski izan ziren Jimen txundidura begiak erantzuna igartzeko. Laukoteak Iragarri zuen Clarkek espantuka. bazian beste botila bat patxar. Zoratu zitzailean eta erabaki zitean iria zur eta lurru utzi bar zutela. Ala Nancy eta morroiura Merritt eskonduin zituan Rockvilleen goizeko 7:00. Arrakala xume bat agertu zen metalean gozokiren atzamarren azpian. Eskondu? Bai, Nancyri mozkorra pasatu zitzaionean, irira itzuli zuan arrapaladan, negarrez eta ezurretaraino beldurturik. Esan ezura guzia akatsu bat izan zela. Lehenengotan Lamar doktorea zerbizian jarri zuan, Merritt hil behar zuelaka, baina nola edo ala baritu zitean, eta Nancy eta Merritt joan zituan Sabanara ordu 2:30 trenean. Jimek begiak itxi zituen eta kostata gaina hartu zion bapateko alditxarrari. Negargarria duk. Esan zuen Clarkek filosofiaz. Enauk eskontzazari hori ondo zaok. Naiz ez duan uste Nancyri ardura dionik mutil horrek. Krimen utxa duk ordean eskatxegin batek familiari alako mina egitea. Gozokik autoari joaten utzi zion eta alde egin zuen. Zerbait zebilkion berriro barruan, zerbait azalgaitza, ia erreakzio kimiko bat. Noragoa? Galdetu zion Clarkek. Gozokik atzera begiratu zuen sosoturik sorbalden gainetik. Joan beharra zaukat. Murmurikatu zuen. Denbora gehiegi indiat jaikita, alditxarturik naok. Kalea bero zegoen 3 eta are beroago 4. Apirileko hautsak eskutatzen zuen eguzkia eta berriro agerrarazten. Munduan eguerdi eternalki izandako jolas zahar batean bezala. 4:00 baretasunezko lehen biziko geruza zabaldu zen, eta itzalak luzatu ziren olanen eta zuhaitz osto samatuen azpian. Bero hartan, ez zion axola ezerk. Bizi osoa eguraldi hutsa zen, itxarotea noiz amaituko beroa, zeinan gertakariek ez baitzuten esanairik, eta noiz etorriko freskura, zeina gozoa baitzen eta ferekatzen baitzuen emakume baten eskuak bekokiakitu bat nola. Hegoaldean, Georgian, bada sentipen bat, behar bada hitzetara inoiz ekarri gabea. Hegoaldeko jakituriarik handiena horixe dela. Hala, handik gutxira, gozoki jolas areto batera sartu zen Jackson Streeten, hankideko lagunarte bat topatuko zuelakoan, betiko txantxak egingo zituena, arku lertzen zituenak. He's a curbstone cutie, his mama's pride and beauty. They call him Jelly Bean, parts his hair in the middle and plasters it down. Scatters little jelly beans all around town. Why the boys all love him, they think he's a riot, if you know what I mean. Won't drink that Bevo beer, wine, eats ice cream sodas, but all the time a curbstone cutie, mama's pride and beauty. They call him Jelly Bean, they call him Jelly Bean. Entzun duzu, Gozoki. Egilea, Scott Fitzgerald. Euskarazko itzulpena, Inigo Roque. Gaurko irakurle gonbidatua izan da, Inigo Roque. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu.
Gure doinoa da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak freesoundetik hartuak dira. 3 www.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioaga Bikagoge Askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustura egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xedesaderen Artxiboa literatur podcastera. Laster arte!